Gaueko 11 laurden gutxi, Oceanside eskola. Eta justu 3 segundo falta zirenean, buau, sarera zuzenean, bere bizikoa izan da. Eta gero... Williams, zuzendariaren bulegora, mesedez. Zigorra, seguru. Istilutan sartuta zabiltza beti Lasai lagunok, zuzendariak nire estatua jarri nahiko du gimnasioan. Gaztetasuna lapurtzen. Eguerdiko 12:23, Beverly Hills Institutua. Entzun hau neskak. Beverly Hillsen lehen espiritu gazte lehiaketa egingo da eta hause eskatzen da. Gazte sugarra izatea, handinaia eta baikorra. Zuzara gazte hori, Sam. Gaurko bazkaria ikusita, nik neuk ez daukat baikortasun izpirik. Zuntza, erriboflavina eta vitaminak. Lirain eta osasuntxua azteko gazteek behar duten guztia. Osasuntxu kontu horri etzaio balio handi egitxoa ematen? Zu lehiaketan parte hartzeaz, nik irabaziko dut eta... Zuk beste aukera dauzkat nik mandi. Gajoa, ez duzu irakurri sari hau gaztetasunaren eredu den pertsonaren dela? Zu hobeto zaude zaharren olimpiadetan. Mesedez, Mandi. Samek, zukalako bibider gaztetasun transmititzen du. Hor kanpon, lotxagarri gelditzetik libreatu nahi nuen, izan ere ia zurituta dauka. Ia zurituta? Bai, lehenengo ia zuriaren ondoren, gehiago eta gehiago daktoz. Bai, noski. Tira, begiratzera noa dena den. Ez da horren besterako. Ile zuria dotorea da, ez da? Bai, joixe, ez da ezer. Ile zuri bat baino ez da? Nik esan altut hori. Arrazoi duzu, erauzi eta kito. Ez! Beste bostaterako zaizkizu? Ez erretzela esan duzu? Ile zuri bat ez da ezer. Bost ondamendia da. Baina nik ez dut bakar bateren nahi. Ikusten zer egin duzun, Clover? Kontaiozu albistea. Bai, honek alaituko zaitu. 3 sarrera gozatu alaitaldearen kontzerturako. Nola lortu dituzu? Agortuta zeuden aspalditik? Erraza izan da. Auditorioko arduradunaren lengusu baten lagun minaren emaztearen txikitako adiskide baten semea, nire ezaguna da, apur bat limurtu dut eta ona sarrerak. Uau, harremanak funtsezkoak dira. Baina ezingo gara kontzertura joan, zure hileagatik mainaka bazabiltza. Egia, mil esker, Clover. Posten naiz etorri zaretelako andereñoak. Aukerarik utzi aldiguzu. Goazen arira. Oceanside eskola ospetsua da bere kirol taldeengatik. Estatuko txapelketa guztiak irabazi dituzte urteetan, baina bapatean gainbera egin dute kirol denetan. Wow, puntu egiten ere lukete irabaziko hoiek. Isilean joango zarete eta Oceanside eskolako ikasleek jasandako aldaketa bitxi hori ikertuko duzu esan, zu historiako irakaslea izango zara. Ales entrenatzailea eta Clover zu bazkari zerbitzari. Bai zera, asmatu beste zerbait. Ate zain gisa joan zintezke edo trigonometriako irakasle gisa. Zuztazu, nondako nire hileko estalkia? Ona hemen tresnak. Belarriko irratigailuak, soka jauzirako gerriko luzagarria. Erloju gorputz aztertzailea belkrozko ualarekin. Eta azkenik, ADN-a aztertzeko betaurrekoak, begizta formako laser gailua eta erabilera anitzeko labana. Bada ez bada ere. Noiz arte iraungo du honek, gozatu alaitaldearen kontzertura goaz ostiral gauean. Hortaz, lehenbailen astea izango duzue onena. Goizeko 9:06, Oceanside eskola. Hau barregarria da, nork hartu behar nauni bazkari zerbitzaritzat. Andrea, zer daukagu bazkaltzeko gaur? Tira, goazen geure lekura ikasleak iritsi aurretik. Ongi, neskak, saio benetan motela. Dutxara azkar. Kanpora deno. Oraintxe sartu gara. Eta zenbat izerdi bota duzu, Eba?
Ara, ADN-a aldatu diete. 80 urtekoen ezaugarri genetikoak dauzkate. Ongi ikasleok, gaur gerra hotzaren gaia aztertuko dugu. Nork izan nahi du Sobietar Batasuna? Tira, neuk aukeratuko dut. Zer moduzu, Teodoro? Zoragarri! Hore eta privilegio handia da horrelako ikasle giro bizian parte hartu ahal izatea. Izan ere, sarritan esaten da... Bikain, Teodoro! Jarri hementxe, orain herrialde satelite batzuk. Zu Jugoslavia zara. Eta zu Txekoslovakia, orain jarri arbelaren kontra 3. Baina zergatik? Ai! Berlingo arresia zaretelako. Ea, itxi begiak eta egin lo plantak. Zuk ere bai, Teodoro. Baina ni Sobietar Batasuna naiz. Egin lo kuluska. Bitxia. Guruinen funtzioa ahulduta, burua ditasuna zeharo motela. Ubel txiki bat bekokian. Kemen eta bizitasun maila... nahiko ondo. Tira, ez horren ondo ere. Ze postre? Aranpasak, mesedez. Hartu izozkia edo tarta? Ez, aranpasak nahiago. Eta zuk zer? Nik ere aranpasak. Biguna den beste zerbait baldin badakizu jare hobeto. Biguna? Hau ahortz sendoz beteta daukazuta? Bai, garai batean. Ikasle hauek dortoka baten bizitasuna daukate? Bai, indarra zurgatu dietela ematen du. Honen atzean nor dabilen aurkitu behar dugu. Ume malapartatuak. Bazter guztiak lardazten beti. Ume moko kakatxuak. Ongi, horra gure lehen susmagarria. Ikasle hori aurra zombi bihurtzen ari da. Ongi zut hori egiten duzeko. Jakin liteke zertan ari zaren. Ikasle honi gaztetasuna kentzen ari zinen. Naturzientzietan bikain altua atera duela esaten ari nintzen. Nire lehen bikain altua da, hau! Kontxo, eskerrik asko andereño. Barkatu benetan. Ez zaituztet eskola honetan ikusi orain arte. Ez, eskualdeko eskolen arteko langile truke egitaraukoak ara. Banoa, agur! Gero arte. Hemen dituzu kopiak, denak erkatuta eta alfabetikoki sailkatuta, eta lore batzuk zure gela alaitzeko. Mil esker, Teodoro, oso politak. Mutiko atsegina zara. Tira, orain zoaz jolastera. Nire lagunak aspergarri hutsak dira, euren minak eta ajeak kontatzen beti. Ez duzu nahi beste ezer egitea? Ongi, banatuko dituzu hauek ikasgela guztietan? Itzel, mil esker. Ez, mesedez, ez. Motivazio topaketa. Eskola jarduera hauek hain dira adoregarriak. Horretarako xe dira hain zuzen. Teodoro, zer duzu? Aizue, hau oso larria da. Sakabana gaitezen susmagarrien bila. Asteburu honetan ikasle hoien omenaldi partidua jokatuko da eskolan. Beraz, arditzagun jokalariak txaloza parrada bero batekin. Hau ez da motivazio topaketa, motivazio hileta da. Eta xelebreena da, zuzendaria ez dela ohartzen aurren jokaera bitxiaz. Ez da ohartzen edo ez dio aixola. Agian badakilako jokaera horren zergatia. Ea zer dakien Jerrik morroiaz. Jerry, ales naiz. Entzun, balduzu John Smith zuzendariaz informazioa bidaltzerik? Nola ez, ordoa. Antza, Smith hori Ingalaterrako Ravenswood eskolako zuzendaria izan zen lehen.
eta oso era misteriotsuan alde egin zuen. Laneko bidaia berriro, neskak. Goizeko 12 laurden gutxi, Ravenswood eskola. Kontxo, hau ezaguna dugu, Beste ikasleak bezala daude. Bazkal ordua. Ordua proposa espioitzarako. Ia! Ea zer aurkitzen dugun Smith horretaz. Hemen ezerrez. Zer da hau? Ah! Hau ez genuen espero. Wow! Atzandia behar da harri bitxi honentzat. Bitxia, eskuizkribu honek jendeari gaztetasuna erauzteko era azaltzen du. Aizue, morroi hori ezaguna zait. Bai, Smith zuzendaria ematen du, baina zergatik dago aintzinako jantziekin. Hain zuzen, Smithek 800 urte dituelako. Haren egunkaria da hau. 13. mendeko datak dauzka. Smith gaztetasuna lapurtzen dabil bere buruarentzat, eta seguru harribitxi honek baduela zer ikusiren bat. Smithek gaztetasunaren iturria aurkitu du. Atezaina da, eta irakaslea. Zertan zabiltzate hemen? Zertan zabiltzate zuek hemen. Zuen gandik libratu nahian mukitxuok. Harrapatu egin behar ditugu. Bai! Non sartu dira? Non sartu da Ales? Arratsaldeko 2:18, Oceanside eskola. Nora eraman ote dute, Ales? Begira! Ales! Ondo zaude? Gaztetasuna kendu diote? Guazen atzetik. Nora joan da? Apatuta! Ez dut ulertzen. Smith ilantzekin egiten zabiltzate. Etxi, neskak. Ez daukazu iesbiderik. Ez dakit nola jakin duzuen nire ekimenaren berri, baina oker handia egin duzue. Aurrei gaztetasuna kentzen zabiltza eta ez dugu onartuko. Ikusiko dugu, mendeak daramatzat honetan. Eta azken ekinaldi handiak, betiko bizitzeko lain gaztetasun ornituko dit. Eta zein da azken ekinaldi handi hori? Gozatu alai taldearen kontzertua. Ez zara ausartuko! Haien buru xarmanteko hile bakar bat ukitzen baduzu, zuku ekingo dizut zure gazta ustel hori! Eta gazte bilerarik handienetako bat galdu? Ez dut uste, gaztetasun hori guztia nirea izango da laster. Ireki leioak! Sumatrako harribitxia. 3 bakarrik daude munduan. Eta neuk dauzkat 3. Eguzkiak harribitxian jotzean, izpiek zuen gorputza zeharkatuko dute, eta zuen gaztetasun guztia zurgatuko dizue. Askatu ezean, harribitxi horrek garunak tontotuko dizkigu. Ezin ditut eskuak libratu. Hau ez beharra, gazteegia nahi zaharra izateko. Ongi, kulunka zaitez, zea eskuetatik heltzen dizudan. Ongi, heldu dizut. Zure soka mozten saiatuko naiz. Bizkor Sam, eguzkia harribitxian islatzera doa. Ari naiz, Clover. Ales, lagunduko diozu, Sami? Bai, lokuluska egin ondoren. Ales, esnatu! Aizu!
gutxixiago jan behar da! Oh, Clover! Zer? Hobe begiak itxi, zer ba? Ondo irten da. Neskak, guazen kontzertura berandu izan baino lehen. Arratsaldeko 8 laurden gutxi jota, Beverly Hillseko auditorioa. Kaixo, Beverly Hills! Presta lai gozatzeko? Smith hemen izango da, sakabana gaitezen. Ongi, nik aldagelak miatuko ditut. Ales, zuk gozatu musika hementxe. Aizu! Nora arraio zoaz? Horra sartu behar dut mundua salbatzeko. Aitzaki asko entzun ditut, baina orain arteko aldrebesena da hori. Utzi sartzen! Fuera hemendik! Clover, ikusi dut! Behin konektatutakoan martxan izango dugu azken erasoa, bizkor! Honek motelduko du. Nola iritsi da neska hori ona. Neronek desagerraraziko dut betiko! Eman amore, Smith, ez zara zeurearekin aterako. Dagoeneko atera naiz neurearekin, andereño. Hei, hau ez zegoen gidoian. Bai, hori da. Eman zuen gaztetasun eder guztia. Zer da hau? Ei, zeideia ona. Hei! Barkatu, mundialak zarete. Geldiarazi! Ezin altzinen neskaren gainean erori, Nora zoaz? Eskolakillo gaurkoz. Kendu paretik! Dikan, akabo gaztetasuna lapurtzen ibiltzea! Ez izan presarik, Smith! Hau ikuskizunean zegoen? Ze bitxia! Lehengoan naiz berriro? Osta, zaharretxera eraman beharote zintugun, kezkatzen asitanengoen. Behon deizuela, neskak. Non dago Smith? Ez dakigu ziur. Hau da gelditu den guztia. Ondo! Ea ba ez dugun berriro ikusten. Hori espero dut bere hobe beharrez. Ongi, neskak, jada ena izarra, guazen dantzara. Arratsaldeko 6:04, Venezia hondartza. Pozik nago amaitu delako. Bai, ez gaizki hartu, baina ez daukazu oso zartze dotorea. Bide batez, hobe dut espiritu gazte lehiaketatik irten. Nork bozkatu behar du ba gaztetxo ilezuri baten alde? Zaude, orain ez daukazu ilezuri ura? Ez erausteko esan izun, Sam. Ez, ilea garbitu dut soilik. Tontuna alakoa. Arteko lana egiten pintura grisa erabili nuen. Ena izamona zarra, narratxa soilik. Isildu, mesedez, nire izena esatera doaz, irabazlearena. Eta espiritu gazte saria? Giarreta Andrearentzat! Giarreta Andrea? Sarituak 50 urte daramatza voluntario gisa umezurtzentzat Europara bidaia antolatzen. Eta bere sukaldaritza liburuen etekinak haurtzaindegi bat eraikitzeko eman ditu. Zorionak benetan, merezi zenuen saria. Adinak ez du axola.
Gaztetasuna bihotzean dago! Giarreta Andrea, etorri mesedez zure sariaren bila! Uretako moto berri hau! Berdin dio, Sam. Urrengo urtea daukazu? Edo urrengoaren urrengoa? Edo datozen 50 urteak?